Ana Maria Zubiaga Lordieta. Aldo egin introduzio bat jakiteko ia nor zaren, eske karo, dekozu hainbeste gauzak egin dozu zure bizitzan eta zure karreran, zara biologian katedraduna. Bai. Eta zure ikasketak izan ziren hemen, Euskal Herriko Unibertsitatean. Bai, biologia, tesia ere berton egin nuen, gero doktoretza osteko ikasketak egitera Estatu Batuetara joan nintzen, bertan egon nintzen, ia 10 urtez, bi unibertsitatetan, Tufts Unibertsitatean eta Harvard Unibertsitatean. Eta han nengoela, aukera bat sortu zen, berriro Euskal Herriko Unibertsitatera bueltatzeko irakasle moduan, eta horrela bueltatu nintzen, eta arrezkeroztik hemen nago. Bai, baina oin zauz ikerketan be bai. Betidanik. Betidanik, baina zure arroa edo zure da minbiziaren... Bai, mundua da. Bertan, ja, Estatu Batuetan nengoenean, hasi nintzen minbiziaren ikerketa egiten, ezta? Batez ere interesan eukan ulertzean nola erregulatzen diren geneak, bereziki minbizian, eta ona etorri nintzenean irakasle kontratu batekin, etorrita batera nire taldea sortu nuen, ikerketa taldea. Eta beraz, arrezkeroztik beti egon naiz, bai klaseak ematen, baina baita ere nire ikerketa egiten minbiziarekin erlazionatuta dagoena, baita ere immunitatearekin erlazionatuta dagoena, bai. Beraz, aktibidadea da brutala da eta azkenean zure egunea dago beteta. Eguna beteta hori, seguro baiet. Eta hain jakindeko presidente gisa zauz. Bai. Eta zein dira zure agintaldiko helburu nagusiak? Bueno, batez ere jarraipen bat egitea aldez aurretik egon diren xedei. Ni hasi naiz azaroan izan da, guk badauzkagu zenbait jarduera hildo, lehenagotik ere jarrita zeudenak, ezta? Eta uste dut garrantzitsua dela jarduera hildoi jarraipen bat ematea, ez? Alde batetik, lehenengo eta behin esan nahiko nuke jakiunderen xedea dela ezagutza sustatzea eta zabaltzea, beti bikaintasun batean. Eta hori nola lortu daiteke? Bueno, gure akademia Euskal Herri osoan dago. Eta horrela jarraitu nahi dugu izaten presentzia eukitea. Ez bakarrik Euskal Autonomia Erkidegoan, baita ere Nafarroan eta baita ere iparraldean. Eta disiplina anitzeko jendea elkartuz. Nahi dugu oreka bat egon dadin, bai herrialde horietan, bai disiplina artean, bide horretan goaz, oraindik ez gaude, esan nuke gure autonomia erkidegokoak garela agian gehienak, Nafarroakoa ere presentzia nahiko handia da, agian gehiago izan beharko litzateke, iparraldean da gutxien daukaguna, hori uste dut hobatu egin behar dugula datozen urteetan, nire agintaldian ea posible dugun hori egitea. Gero ikusten dugu baita ere, badaudela esparru batzuk, horren besteko presentziarik ez daukatenak, ez? Eta uste dut hori komunikazioaren arloa, esate baterako ez dago hain ordezkaturik, ingurumen zientziak ez dago hain ondo ordezkaturik, eta uste dut hortik landu behar dugula. Eta gero batez ere, gure eginkizuna, nola baita esateko da, goi mailako aholkularitza ematea, batez ere erakunde publiko eta erakunde pribatuei, ezta? Eta horretan dihar dugu, nik uste jarraituko dugula gero eta lan gehiago egiten esparru horretan. Eta azkenik zabaltzea, ez da gure ezagutza, ez da dila geratu bakarrik geure artean, zabaltzea gizarte osora, ez da. Eta horretarako badauzkagu ekintza batzuk jadanik egiten ditugunak, jakin mina da euritako ekintza bat, ekintza horretan gutarikoak joaten gara zenbait herritako eskoletara, ze batez ere bideratuta dago DBH-ko ikasleetara,
interesa daukatenak, ez da derrigorrezkoa, baizik eta galdetzen zaie ikasleei zeinek daukan interesa hitzaldi sorta horietara joateko, apuntatzen direnak, horiei ematen dizkiegu, eta horiek dira nolabait, jadanik interesa erakutsi dutenak, baina jakin hori badaukatenak, ezta? Eta uste dut, esango direla gure hurrengo urteetako ikasleak unibertsitateetan, badauzkagu usuen, badauzkagu udako ikastaroak, badauzkagu erakusketa ibiltari batzuk, horrelako ekintza, hainbat eta ekintza, horixe, ezagutza suspertzeko, sustatzeko eta jakin hori zabaltzeko. Zientziak, arteak, letrak eta zelan zauzi, zelan da errelazioa harremanak, zelan sustatzen da zuen hainbeste arloetan? Begira, oso interesgarria, ze hain arlo desberdinetakoak izan da, oso aberasgarriak izaten dira gure elkarteak eta bilkurak, ze hain desberdina da jende bakoitzak, eta gainera oso adituak dira bertara doazenak. Eta orduan, zer esana daukate oso interesgarria, informazioa guztiz, ez dakit nola esan, bikaina, ez? Eta orduan, beraiei entzutea, hitzaldi horiek ematen, benetan aberasgarria eta gustagarria izaten da. Orduan, horrek ekartzen duena da, ezagutzea, hain hurbiletik, beste arlo batzuetako jendeak, ze normalean gure egunerokotasunean horrelakorik ez dugu izaten, gauzak hausnartzea beste modu batera laguntzen dizu, eta ikusten dituzelako beste ikuspegi batzuk normalean zure eguneroko bizitza batean zenituenak ikusiko, eta nik uste dut alde horretatik datorrela aberasgarritasun hori. Bai, eta nire bai ikusi dut web horrian oso famatua, baina ezagunak direzela miembro guztiek. Ia guztiak. Bai, eta horre bai, honek esaten dugu bai, pertsonalidade fuerteak direla. Euskal Herri osoan esan da, daukagun potenteena antxe dago, ez? Ez dut esango beste batzuk badirenak baita ere eta ez daudenak akademian, ez? Akademiak ere, kopuru murritz bat dauka, ez? Baina hala eta guztiz ere, han daudenak badira. Esan nahi dut, maila oso handiko jendea, ez? Ez dut esan nahi horrekin, beste batzuk han ez daudenak ez direnik ez da ere, baina han daudenak bai badirela maila handiko adituak. Amaitzeko nik ikusi dut guztetan jatxula asko personalitza. Bai, gustatzen zait, ez egiten dudan. Asartu zara egiteko bideo bat, hori da izugarria, jo, gustatzen zait. Eta ganera hitza, txintzaren edo zure biologiaren alde, oso polita gan. Konprenitzea zer den bizitza, izan ohi da gure ardura, iritsiz gero eurek aunera, akabo gure tristura. Punta-puntako teknologia, daukagu orain eskura, baina betire ez dezagun gal, lurrarekiko lotura. Gai naiz bertso paper txikitsuak idazteko. Baina kostatzen zait bertso bakoitza, zatia. Bertso horiek egiteko arratsalde osoa behar izan nuen, ez da? Eta orduan, bapatekotasunik ez daukat bat ere. Baina berez, bertsoak entzutea asko gustatzen zait eta gozatu egiten dut. Beraz, Euskal Herriko kultura zure hariman dau, zure odolean dau, ez da? Eta zu hori sartzen duzu zure ikerketan, zure ikasketan eta zure arlo guztietan. Ezin dautzi, ezin duzu itzi, ez da? Norberarekin duan gauza bat. Adara zuzugaz eta... Ondo, hori da, amaitu dugu, zer ikusi duzu. Zientzia munduan badugu erronka, guztiz erakargarria, hipotesion bat adieraziz, sortzea gero tesia. Aurkikuntza asko egiten dugu, naiz eta izan urriak, ta horrela goaz apurka-apurka, eraikiz jakituria. Konprenitzea zer den bizitza, izan ohi da gure ardura,
Iritsiz gero eurek aunera, akabo gure tristura. Punta-puntako teknologia, daukagu orain eskura, baina betire ez dezagun gal, lurrarekiko lotura. Umetan nire lagunak ziren, kirikolatzen ahari, natura maitatzen nuen eta ura zen nire gidari. Orain zelulak eta geneak gustura ikertzen ari, zalantza gabe asko diotzor baserriko munduari.